Eta grabatzen nahi gaitun, begiratu. Ama, kojun hau dana. Argazki hortze, hortxe, dena prest, prest. Konfidantza zaurrera, eh? Berenice, todo okei, okay, berda? Tentsioak esan ditu ondo duela, vale. Igual dio dana, dana okei. Okay. Bagoaz, iru, bi, bat, jone! Bueno, ez du oso ondo egin salto, erdi birauta, erdi erortzen dira. Baina ez baino ez ez, ez din bat ere sufritu, eh? Politia, ez da izan politia salto, baina. Meitu jazu. Urrena nola izango da? Ana. Piensa, tira, estás tirando.